Aitak egin beharra bete du. Huentarrema besteko. Aita! Ni gabe, noiz bait, zainduko duk Ibarra. Itze manegidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibarte honi zaiteko. Ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun Kristiau Garbia izaiteko. Nor da? Lusa, haren gatik zenbaiteko horreinu dituzte zifesten elemele paganoak. Bada aitzulo sakon bato izanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan zin hasten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa.